apirilaren hogeita bederatzean nire urte izan zen, eta pila bat mezu jaso nituen, gehienak onak, eta jaso nuen bertan mezu bat esaten zuena, e, hau bakai ezakit, e, oraindik daukadan denbora, baina nire felizitazioa bidali nahi dizut, eta esan nahi duzun, ala ez. Eta, klar, nik, nik, pentsatzen igual izango zela ume bat, igual bidali nahi marrazki bat, edo horrelako zerbait, esan nion, baina ezki jo mil esker e, nigan pentsatzeagatik, gatik, bidali nahi duzunean. Eta, bueno, baurrengoa izan zen, e, argazki bat bidali zidala, eta ireki irekin nuela, eta zen bere berezakilaren argazki bat. Momentuan, ba, e, e, eman zian pentsatzeko, ea, jo que igual ni zanintzen supermajua edo, Baina ez nuen ez, iratze, osea, Zuk ez duzu ez ere egin zuk e, argazki hau jasotzeko. Eta pentsatu nuena izan zen, ba hori ez zela baterea proposa, nik ez nuela eskatu, eta gainera ez nekien hor zen pertsona hori. Horrelako argazki bat uste dut dela mm, nahiko violentoa Eta bai, ez izta idangoztatu eta oso urduri jarri nintzen. Ez nintzen joan, e, ertzantzara joan, salatzera, ze pentsatu nuen izango zela denbora galtze bat. Ez, da, ez de probak, ze gainera bidalizidan argazki hori zen, bale, aldi batean ikusten duzuna eta jakentzen dena. Osea, nik igual lezande begira, ekontu faltxu hau, bidali ditzakil argazki hau, eta ez daukat argazkia. Orduan, ze argumenturekin joango gona izartzen zara, hau Egon zen lagun batek, ezan zidana, ba hori, ba igual nintzen, la Twitterren gertatu zitzaidan aigotzen, ze azken finean modu horretan, arrazoia maten ari nion, e, argazkia bidali zidanari, Eta hori, ba, igual gehiago bazilatuko ninduela, argazki gehiago bidaliko zidatela gizun gehiagok, eta hori arriskatzen ari nintzela. Eta bai, egia da, ez ezken finean, igual gehiago esposatzen ari naiz, ez? Baina nik uste dut ere e, gauza hauek salatu behar direla, eta arriskatu behar garela. Ez naiz, tamutzen publikoki zabaldu izanaz, e, nire erabaki izan zen, eta nahi nuen erakustea zer gertatu zitzaidan. Ni dezaugatzea izan zen helburua zen amorru bat, parruan, askatu nahi nuena eta erakutsi nahi nuena. E, bestalde, hori, ba, salatzea gertutu zitzaidana eta ikustaraztea egoera hau erreala dela eta gertatzen dela, eta bestalde nahi nuen ere ba, e, tuite hori edo izatea espazio beste emakumeen egoerak ere komentatzeko eta hien iritziak e, irakurtzeko. Eta benetan horrelakoa izan zen, ze e, jaso nituen erantzun pila, eta, eta bueno, ba, izan nuen zelan beste emakumei ere gertatu zitzaien.